haber ze iruditu zaizu, nolako omenaldi bat jasotzea, nola sentitu zean? Ba, sentitu zer aiz, nola zango nuke, ezin da ezan, barrua, dana betia, baina ez gorputzan, ez dakinun, baina sentimentua bakarrik, ez da, ez zanik ez da posible. Eta irakaskuntzan zuk urte pila bat eman dituzu. Ze eman dizu irakaskuntzak, zuri? Zer eman diadaten zen, bizitzaik? Bai, ira, andereño izatiak. Andereño izatia, maitasuna umarentzat. Zer egatik umeak beti, onak dira, beti. Iztasunak egiten tortzen da. Eta maitasun honetasun hori, nik alain joa indet, goratzeko, debiltzeko. Eta gero, behak etorkidu, gero republikakin, nire ikastzeiak, oso diferentiak zen temporako oak. Republikakin, maestrak eta maizuak, oso ondo bine maizuak. Zeratik leno maizuak, itxan gutxi irabazte zuen, gai zuak oso gutxi zian. Eta republikakin emaizuten datorren maizuak izan zezela gehiago. Maizu izan berdiu, asko mandu maizuak. Eta asko emateko, asko ikasi berdu. Eta republikak hori eman zion. Nik uste, ikusi dut gero, zergatik ni bukatu nien, gerra etorri zen. Eta gugendekan bentajak diruan eta danian, franko kendu izien. Eta atzian danetan ipide genuen.